Lehenengo eta behin, pizka bat zergatik eta zer antolatu dugun, ezta? Gite Ibesek baloratu zuen Euskal Herrian gai garrantzitsua dela kartzela. Eta horregatik planteatu dugu jardunaldi hauek egiteko. Kartzela sistema oro har izango da hartuko dugun gaia. Alde batetik ikerketa egin nahi dugu, aldarrikapena egin nahi dugu beste aldetik, eta zuekin konpartitu hau lanildo egonkor baten hasiera izan nahi duela. Hasiera honetan gogoeta konpartitu nahi izan dugu Estatu Batuetatik etorri diren 3 adituekin. Paulette Dawei, Angela Davis eta Liat Aoun-Mumit. Euren esperientzia gurekin konpartitzeko esfortzua egin dute eta hori ere eskertu nahi dugu. Hasiera batetik gure nahia izan da bisita honen edukia, bisita honen suposatzen zuen goxoki politikoa beste batzuekin ere partekatzeko. Horregatik Euskal Herriak planteatu ekitaldi horietan dagoen zera bidetza. Guk larunbata goizerako planteatu dugun ekitaldian hasiera batetik abentume feministarekin eta ernairekin ere lan egiteko autu hartu genuen, zabaltzeko ere bisita bertatik bertara, horrez aurre bizitzeko eta Angela Davisekin elkar truke batean sartzeko aukera zuten militante politikoen unibertso hori zabaltzeko. Eta horren ikuna plantatu dugu, larunbata goizez izango dana, bertan zentroa jakina Angela Davisen hitzaldi izango da, baina gero beste hainbat militante ukiko dute aukera ekarpen edo hitzartzeak egiteko eta beraien ikuspegia planteatzeko hemen ikastaroen ardatzetan kokatuta dauden gauzen inguruan, ez iraultzaz, sujetu politikoetaz, botereaz, errepresioetaz, eta zenbarrean eraldaketaren bidera ikor bat planteatzeko beharrezkoa dugun estrategia berriz. Zalantzari gabe, bizi genuen horrela, guretzako akontezimendu bazan Angela Davis ekartzeko aukera, akontezimendu hori kristalizatzen duenean, mobilitate batean eta zera hori ukuri sekulako poza eta ikusmina eta antxe zera txipeletak sabelean bueltaka eta pentsatu zerrai polita eta hori egingo dugula, baina egia da, konturatu garela, ez dela guretzak bakarrik, ez eta pila bat entzat ere badala horrela eta kasi gu publiko egin bainoenago, esan behar dugu, ikastaro horretarako lekua beteta dagoela, jende pila bat idatzi duela plaza lortu nahian eta ezin dugu hori esetu, eta gu bai gaude sensazioarekin, batetik edo estetik ere, Angela Davisen bisita duenik akontezimendu sozial baten lekua eta izaera hartu duela eta horrela bizi dugu. Bisita duen barnean, esan behar dugu, antolatuko ez ditugu bestelako kimen batzuk egongo direla igandean, eta igande eguerdian Bilbonen antolatuko den ekitaldi publiko bat, eta txaldean egongo den jaialdia kafean zukian, hori berri publikoki ematen ari da, hori sustatzaile zeratzak izango diren eragin partetik, orduan guk horrez dugu zer esango, baizik eta alduenak aprobetxa ezala, eta sarrera lortzen duenak goza ezala. Horrezko horrietan dekozue dana markatuta, baina printzipioz prentzaurrea bukatu ondoren zabalduko da Gite Ibeseko horrian izena emateko garaia, naiz eta jagoak aipatu duen moduan, jende pilo onda asteburuan informazio eskatzen. Angela Davis, abildua, gite-ibes.org horretan egin behar da izen ematea, eta hainbat egitaterako simbolikoki eskatuko dugu 10 euroko sarrera, gasto asko sortu du honek, baina gastoak partekatu ez izateaz gain, nahi dugu parte hartuko duen jendearen ekarpen txiki hori bebai. Beste aldetik ez du nahi izan dirua
haustuko bat izatea inorrez etortzeko, badakigu simboliko baino ez da, ezta? Beteta daudenez aforo guztiak, orduan konkretuki ostiralerako hitzaldirako Alde-Zaharreko 3-4 lekutan jarriko ditugu, zelan esaten da? Pantallak jarriko ditugu